Gautegiz Arteagako herriko plaza, Gautegiz Arteagako egungo beharretara egokitzea legealdi honetako helburu bat da udalarentzako, proiektu nagusia da, eta 2021 urtean abian jartzea aurreikusten da. Proiektu garrantzitsu honetarako udalak herritarren iritzia eta ideiak ezagutu nahi ditu, horretarako kontsulta epea zabaldu du. Urtarriaren 29 arte nahi duten guztiek euren ideiak eta planteamenduak plazaratu ahal dituzte herriko plaza berriaz gozatu ahal izateko. Juan Felix Naberan, Gautegiz Arteagako alkateak esan duenez, herriko plaza herriaren erdigunea izaterekin batera, herritarentzat gune esanguratsua da, erakargarria eta erosoa izatea nahi da udaletik. Horregaitik proiektuan lanean hasi aurretik herritaren iritziak entzun nahi ditu udalak. Pertsona bakoitzak bere bizi ereduari lotuta premia batzuk izango ditu eta udalaren helburua ahal den neurrian premia horiek guztiak ahalik eta ondoen batzea da. Gainera, inork ez du gure bizilagunek baino hobeto ezagutzen herriko plaza. Horixe, Juan Felix Naberan, Gautegiz Arteagako alkateak esandakoa. Herriko plaza berritzea proiektu garrantzitsua da Gautegiz Arteagarako. Udalak 18.000 euroko aurrekontu partida esleitu du hau diseinatzeko. Aurrentzako jolas parkea berritu zen moduan, herritarrei euren ideiak eta iritziak emateko aukera eman nahi du. Urtarriaren 29 arte gogoratu. Iradokizunak aurkeztu nahi dutenek idazketa batekin edo zirriborro eta marrazkiekin egin aldituzte proposamenak posta elektronikoz udala.gautegiz@bizkaia.org helbidera. Zuzenean udaletxean bertan goizeko 9 arratsaldeko ordubietara edo kulturretxean arratsaldez 4 8. Gautegiz Arteagako herriko plaza topagune garrantzitsua da udalaren hitzetan, bertan daude udaletxea, frontoia, kulturretxea eta herriko tabernak.